Beasaingo udalak erabateko desadostasuna adierazten du, Nafarroako Auzitegiko autoak jasotarekin. Alegia, 2016ko uztailaren 7an gertaturiko bortxaketaren kasuan zigortutakoak La Manadako kideak behin-behinean aske uzteko erabakiarekin. Beasaingo udaleko zinegotzi guztiok erabateko desadostasuna adierazten diogu, Nafarroako Auzitegiak emandako autoarekin, eta instituzio zein herritarren haserre eta suminarekin bat egiten dugu. Lehenik eta behin, Beasaingo udaleko zinegotziok bere elkartasuna adierazi nahi diogu biktimari eta senitartekoei. Gure babesa erakutsi nahi diegu aipaturiko autoa inpugnatu nahi duten erakundei, beharrezkoak diren errekurtsorako bitartekoak erabiliz. Erabakia babesik gabe uzten ditu emakume guztiak. Sistemak ez ditu behar bezala babesten emakumeen bizitzak eta ez ditu emakumeen eskubideak bermatzen. Beasaingo udaleko zinegotziok emakume guztiek askatasunerako duten eskubidea aldarrikatzen dugu eta era berean ez dugu inolako eraso matxistarik onartzen. Berdintasunan alde lan egiten jarraituko dugu mugimendu sozial, feminista eta oro har herritarrekin bereziki emakumeen eskubideen defentsa eta egunotan emakumeen eskubideen defentsan antolatu diren ekimen eta ekitaldiekin bat egiten dugu.